garai hauetan, ba, gaia potentea da eta garrantzitsua da. Eta pozik gaude hori egin ahal izateagatik. Astelenetik aurrera, mankomunitateko biztanle den edonork, doainik bere etxean sortutako hondakin arriskutsuak eta ez arriskutsuak ona ekar ditzake. Eta argi dugu, hondakin mota bakoitza, bere tratamendua behar duela eta hori ezin ezko litzatekeela selektiboki josoko ez balitz. Garbigune hau San Marko mankomunitateak egin du, baina hau egin izateko aldundiaren diru laguntza ezinbestekoa izan da. 342.000 euro jarri du aldundiak obra hau egin izateko. Eta hemendik eskertu nahi dugu garbigunen alde egineko apostua. Oiartzungo udala ere eskertu nahi dugu, lurraren lagapenagatik. Hau da, lurra erosi behar izango bagenu, ezingo genukelako garbigunerik egin. Eta hemendik eskertu nahi dugu ere, obra zuzendaritza Idomek eta Sasoi nola egin zuen lana. 1900 metro karratu dituen garbigune honetan, eskombroa, inausketak edo kimaketak, raeak, egurra, errefusa, plastikoa, tamaina handiko altzariak, metala eta txatarra, beira laua edo kristala, arropa, ontziak eta bar, jasoko dira. Hala ere ez dugu aztu behar, birziklapena baino pausu bat lehenago, berrerabilpena dagoela. Eta berrerabilpen gela bat ere egongo da, hor hori. Non bakoitzak behar ez dituen hondakinak utziko dituen, besteren batek behar izan ez gero berrerabiltzeko. Garbigune honetara partikularrak etor daitezke, garberako garbigunearen antzera, bere hondakinak uztera eta doainikako zerbitzua izango da. Astean 6 egunetan egongo da garbigunea publikoari zabalik, astelenetik larun batera. Eta pixka bat, borobiltzeko edo gure indarrak prebentzioan, berrerabilpenean eta birziklapenean jartzen jarraituko dugu. Hori bai dugu etorkizuna, gugatik eta ondorengoengatik. Eta argi dugulako, Gipuzkoarrok lurrari diogun loturagatik eta gauzak ongi egin nahi ditugulako, horrelako ekimenak ezinbestekoak direla. Berriro ere mila esker denoi etortzeagatik eta orain Oiartzungo alkatea den Aiorarekin itzeko zaituzte. Bueno, Gipuzkoa Ainhoak esan jo gauza asko esan jo orduan gauza gutxi, lehenengo eskerrak eman, udaletxen aldetik ebai, bueno, proiektu honetan parte hartu zuten guztiei, bai bai, bai aurreko legealdiak bai, horrean zakuria, eta hoi eire eskerrak eman. Hoi hartzen den apustu entzan, atezatekoakin, eta ikusen dugu garbigun honek, ba bueno, horreiz jarraipen bat ematen dela, osagarria dela, eta, ba bueno, atezatekoakin, selektibokik biltzen ez dian materialak biltzeko aukera ematen dela, horregatik ebai, ba, aukera ematea hori hartzen den bertan txertatzeko. Eta hori hartzen dira bai, azpimarratu dugu nahiko genuke berreraldi berrera zentzua, hainak esan dut bezala, hemen koniak aukera izan dut, bai etxen duzten bai bizikletak, arropa zara, postaiuak hemen usteko, eta bai erritarrek eta baita bai guruko beste herritako koniak ere aukera izan dugu, horiek berri hartu dut. Azikua amaitutzatu berri hartu eta hemen ustea, ba, bueno, zikulai jarraipen bat emateko eta berriz ere erabiltzeko. Gonbidatu nahi dugu bai herritarrak eta bai batez ere eskualdeko jendeak hemen parte hartzean eta ba, berri erabiltzeko gauzak guzteko guztia eta hartzea. Beste gabe nik Ainhoa pasatu jo zitzen. Gordio, esker, esan bezala hori hartzuko garrigunea zabaltzen ari gara duela gutxi, erranitza esan aldu betuz, eta emetik gutxira usurriak ekatuko zen. Gipuzkoako ikasian, motan betako espegitura gutxatzen ditu, eta finanzatzen horretzen. Eta gine gurak eta egitu erra batean zuzten dugu, sistema zirkularra, no produktuak sortu, kontsumitu, eta zabortegitara edo errosgaioetara eraman gabe, gelditzen den, ondakitza, berriro, gure zintzako zituak, hondakinak ez dira arazo, baliabidea dira, lehen gaiak. Horregatik, ahalik eta gehien aprobetxatu behar ditugu, haren bizi. Horregatik, garbigunea
aukera parea gara ematen dute hori hartzen gabe zara xe, balero ekatu bezala, gure da bat, gure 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 azkenik gora hazi, beste garrimunen proiektu bat zuzitzen. Batxan ditu da, nahi ez Tolosaldean Antoainen, Zamarko zen Donostia, Sasietan Kopizia, Gabarren Aibarren, Txikien eta dirin, eta ikasmoa dela, beraren arte zabali daudenak egokitu, gorri hau ez dukatu, eta zerritzu hobeagoa deskini ikuskarri. Ezinean, denan artean ikuskarri, Gracias.